arratsaldeon, Elgoibartarrak. Aitzue, gauza bat. Elgoibar herri harrigarria da, Baina harrigarria, berezia oso, Harrigarria, zergatik harrigarria, Mirri? Zergatik? Nik esaldakin ba. Zuaitzek futbolean egiten dutelako! Bai, zera. Zuaitzen futbolean. Eta baloian iztearekin ematen diote, adarrekin edo? Hau ba bolio. Honek ez dakit, Zerekin emango diote ba, gurrutxagarekin! Hora, Zuaitz, gurrutxaga, Elgoibartarra! Zuaitz! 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 Tira, nahikoa. Tira, hasiko algaraz zeo zertan, Mirrita Txiribiton? Zer? Zer dio? Etxe bat bai, ta? Etxe berri bat bai? Jakina, Joseba Etxeberria ere Elgoibartarra da. Beraz, tira, Joseba! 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 Ondo. Mesedez, Txiribitan, ez du konparatuko Zuaitz Etxeberriarekin. Tira. Etxeberriak gola txartuko dira espetzi? Ez zio goli txartuko? Ez diolako utziko. Artista baita, Zuaitz, artista. Mirrita Txiribiton ezkara etorri Elgoibarra liskarra sortzera, Hemen inorestu kaxarratuko Zuaitz artista da esatagatik, hori dene badakite. Hau Txiribitonen kulpa du, Txiribitonen errua. Txiribiton kulpantea, beti liskarra. Mirrita Txiribiton, kontxo, beira, entzun ondo. Egia da, Zuaitz Gurrutxaga eta Joseba Etxeberria egundoko futbolaria direla, baina bere biziko futbolaria dira. Baina artistak, kontxo, ez dakit, artista beste gauza bat da. Bai, esate baterako? Esate baterako Ixiar. Ixiar bai dela artista. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Kaixo, Txirri, deikari altzinen. Deika ez, Mirrita Txiribitonek galdetu didate artista zer den. Tanik zure izena bota diet. Ixiar artista. Ixiar artista bakarrik ez. Ixiar izarra da, izarra! Bueno, Txirri ez esageratu, Orduan artista xerra jo da. Artista da Paristik datorrena. Paristik datorren artista bat naiz, ni kantua dion bezala. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut. Baita guk ere. Tamborrani jotzen dut. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut. Baita guk ere. Biolinian jotzen dut. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut. Baita guk ere.
zuek artista mordoa bidali dugu, eta orain beste artista batzoi buruz hitz egin behar dizuet. Badakizue Eurodisneyerako bi bidaia zozketatzen ari garela, eta artista mordoren lana jasotzen ari gara. Batzuek marrazki abstraktuak bidaltzen dizkigute, beste batzuek pailazoi buruzko marrazkiak, beste batzuek, niri eskenitako marrazkiak non dotore ateratzen naizen. Eta badira bestelako kontu batzuek ere, eta guzti horiek nora bidali behar dituzuen. Euskal Telebista 9. postakutxa 20.080 Donostiara. Eta lan guztien hoien artean bada jaso dugun ohartxorik ere. Adibidez, Elgetako lagun batek, Miren Ibarluzeak hain zuzen ere, honako hau esaten digu. Asko maite zaituet eta aber noiz atozten Elgetara. Hemen ez dago zinerik, baina frontoian ere egin daiteke dio lagun honek. Eta egia da guk leku guztietara, herri guztietara joan nahiko genuke, baina zaila da herri guztietara iristen, baina alare zindagizuet saiatuko garela. Eta orain beste zertxo baiten ordua da. Zozketaren garaia, hain zuzen ere ikusten duzu hementxe dugula erruleta, eta lagun baten beharra badudan ez, datorrela gaurko nire laguntzailea. Kaixo, nort zaitu guzu? Garazi. Kaixo, Garazi. Garazi nahi duzunean badakizu zer egin behar duzun, bi zenbaki atera behar dituzu, hasi nahi duzunean. Ja, ikus dezagun, lehen da biziko zenbakia. 2, 4 eta 8, 200 eta 228 da zenbaki bat. Nahi duzunean, Garazi, beste bat atera. Bigarren zenbakia, bata, bia eta bata. 121 bat. Bi zenbaki horien jabeak datozela eta zuri mila esker Garazi laguntzagatik. Datozela. Kaixo! Kaixo, arratsaldeon politek. Ia, nortzu zarete zuek? Nagore. Nagore eta? Inez. Eta nongoak zarete? Nilgo Ibarkoa. Eta zu? Ibarkoa. Eibarkoa, orduan gertukoa zu ere. Beno, badakizu irabazi duzuen? Bizikleta. Bizikleta bana noski, mentxe duzue. Zuk Elgo Ibarra eta zu Ibarra juteko eta zu Elgo Ibarra. Gozatu izazue, teibili asko, puskatu arte. Beno, eman ditugu Forum Etxeak eskinitako bi bizikletak eta hainbat artista izan ondoren badugu orain beste artista bat. Nor da magia harrigarriak egiten dizkiguna? Txan Magoa! Arratzaldeon! Hau da sasoia, ze, Gaur denok urduri? Jontxo, hau da ipurdia moitzeko. Kaixo, beno. Esetzaz matu, ez, pasaen hastian, azkeneko saioa bukatu, eta estrangeria junitzen. Bai, atzerrira, bai. Ez eta asmatu, nora? Nork esan du Xurbil? Txina! Eta nun dao Txina, Nola, Asia ez hitz egiten egea. Asia! Barkatu. Bai, Asian dao. Ez eta asmatu, zertarako erabiltzen duten horrelako tramankuloak Txina? Zertarako? Arroza jateko edo txusei? Txuku. Ez. Baina ondo dago, parte hartzia ondo dago. Txo, bestiaz dio txalapartagotzeko, ze txakun egiteko? Ez, haze hortera da, ez? Kontxo. Magia egiteko. Bai, magia egiteko izango aldia. Hoi da, Txinako makil txinatarrak. Adi. Baina magia nola? Bi makiltxo, bi pompoitxo, eta bi pelotatxo. Etxo? Adi. Pompoitxo bat hartzen balin badegu eta tiratzen balin badegu, noski, fisikalegak agintzen duen bezala, jetxi barko zan. Ondo? Hau ez da oso magikoa. Jan Andreok, Sister and Brothers, hemendikan aurrera, magiarik ingo digu. Baina jakin ezazue,
Txinan damazkite, eundaka urte, joko berbera egiten. Joko berbera egiten. Eta orain digan inork, eta bitu txinatarra diala, inork ez du asmatu. Trikimailua edo trukoa, nun gordetzen den edo nun orkitzen den. Beraz, lagunok, erronka polita. Zeuen eskutan dago. Zertan datza, pompo da behan, bestia goian, goikoari tira inez, horrela, beste egotzen da zen pasada! Kotxea, martxan jarri, mesedez, bai. Adi, zer diozute, ze. Nola, lotuta? Baina, ze teori maltzurra. Beko pompoitik agertzen den aritxoa, lehen da biziko makil barru sartu, barrundik salto egin, eta beste pompoiri heltzen diola. Adi! Txinako makil txinatarrak. Aurreko partia banatu, eskua, horrela pasazki ondo ikusten da dagoela inuaririk, eta izan ere, tiratzen bali badegu, igotzen da, tarirerara. Atzetik, gezurra dirudi, nagusiak isilik eta gazte papota barzun, atzetik, bai, oida, teknika klasikua. Aintzinean, laguntxo bat, beti hor, zapaien atzian zeon sartuta, eta ari baten bitartez, ari luze baten bitartez, atzetikan tireitezun, eta bestia, igotzezan, baina gaur egun bilagun presupuesto gehiagik gainitzen du. Beraz, batekin konformatu behar. Atzetik, aurretik, ez. Eta, makilaren atzekaldetik diozute. Ba esan, jutxo. Bea, Bea jakin gabe, deskarte legea borobilean aplikatu dute. Deskarte legea. Bai, Frankaiseko filosofua zan. Bai, eta beak esatzen txikito. Aurrean behiratu, baina porxakaso atzean baita ere. Adi, xa! Atzekaldean banatzen dugu, aski ondo ikusten da, atzekaldean xixaxa! Ez dagoela inungo aria. Hala ere, oida, tiratzen bali madegu, igotzen da, tarararararara. Erditikan, laguntxo txikito andereño, bukatu deu, finito, amaiera, ten. Osondo! Azten azute, benetazko magia ikusi? Bata, besapian. Bestia metro eta 5 zentimetrora. Ze katxondeo, ala metroan utziko dugu. Zorrai. Bati, ezkerrekin heldu. Bestiari putz magiko bat eraginez, egotzen da, para. Eskerrik asko. Ze. Txo, hori nik egiten dut. Izena? Matxin, aparatu, patxi, horrutzi eta igo zaitez. Laguntzea, venga, txalo bero patxentzat, noski baiet. Egon berkua? Bostekoa, patxi. Oso ondo. Beitxu, Funtsesko egiten behar dugu, Goikaldean popun bat. Edo pompoia. Bekaldean beste bat. Patxik, goikaldean aurkitzen den pompoieri. Heldu, eta bestia tuku igoko da. Eta denok flipatzen. Ondo? Patxi, ondo? Venga, xuxen, oain, magoaren laguntzailea zea, beraz, aurpegia, hau komertziala izan behar da. Oso ondo, adi, aldu, hoi bai eskatuko nuke, isiltasun pixkat, mesedez, hau oso seri da. Eldu eta patxi tirak, ez bakarri pompoia tira, baina tiratzerakoan bestia igoko da, impresionantia. Adi, a ber, txikito, isildu.
ondo. Adi, Patxi, baina gaur egin behar dugu, Patxi, bestela jai daukagu, Mesedez, Patxi. A ber, isilduko zen, ergumeno. Adi, tira, A ber, Patxi. Elgoi barkua. Hau da, guantia, txalo bero bat. Oso ondo, Patxi. Adi. Orain bai, Patxik, hiru zenbatzerakoan, hartu eta tira. Eta, oi ba, bat, bi, Patxi! Patxi! Ai da, txalo bero bat, eskerrik asko. Patxi, katxondeo. Elgol barkua, ez? Bai. Bueno, Jan Andreo, jokoari amaiera eman barri dugu, Patxire esker. Txalo bero bat, pirata! Hoi da! Bueno, lagunak, Patxik aski ondo esan du. Nik egin nahi dut. Eta beitu. Betxu. Biak, bueno, lagunak, pena emate, bai. Nei mina egin horrela bukatz. Txinan esan zidaten. Txan, eunen batian. Patxiren bat igotzen balin badautza. Broma. Eta alakoak gertatzen balin bada, erabili ezazu emergentzizko pompoia. Dispompoin emergentziz. Inglesez. Adi! Norbete, Patxi! Tarri, emergentziazko pompoia. Benetan diot. Barkatu, norbetek ekarri aldu emergentziazko pompoia? Erakutsi? Hau, oso serio da, zuezte, txetik ateatzen zateala. Biba la pipa! Lagunak, Euskal Herriko magorik txukunena. Ez naiz, etxetikan behin ere irtetzen, emergentziazko pomponik gabe. Katxondeo gutxiko oso serioa da, Lagunok, alde batetik, pompoia. Bi pompoi zerra de eskerrik asko, Patxi. Eta bestaldetik emergentziazko pompoia. Eta dendenok, Euskal Hitz magikoak, ondo, txusen, txukun, bota ezkero, alegia, artxila, murtxila, magia sortuko da. Bat, bi, eta hiru. Artxila, murtxila! Txalo bero bat! Eskarrik asko! Ontzo, txinako makin magikoa! Bueno, lagunak, urrengo arte, agur! Ixiar! Baina, ze zabitza, lagundu kaldizu edo. Txo. Bakizu, orain guraso dromoaren tartea dela eta guzti traste guzik astero bezala montatu inbar. Aizu txan, ezingo zenidak ezuke eskutxo bat bota eta dena montatu eta jazta. Magiaren bitartez guraso dromoen aretoa dena... Bai. Saiatuko gara? Saitxo txiki bat? Bai. Etorri zaitez. Betxu, zer ingo dugu? Lehenik italiana dioten bezala konzentrazione, Oso serio da. Ixiar eskatuko nizuke begiak istia. Vale? Bai. Oso ondo. Eta denok, Euskal Herriko hitz magikoak esan da, magia sortuko dugu. Bat, bi, eta hiru. Artxila, murtxila. Mesedez, begiak ireki. Eta, ikusi. Jontxo! Txan, eskarrik asko! Ez dakizu zen mesede egin didazun. Urrangoan ere, etxeko lanak egiteko dei zaitzaket? Noski baiez. Bueno, eskerrik asko, Ez horregatik. Bueno, lagunak, agur, urrengo arte! Guztia jarriri dugunaz, etzaigu besterik geratzen, gure gaurko guraso eta aurrei deitzea baino. Astera bai doa, guraso dromoa!
Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri guztioi. Ezagutu ditzagun gure gaurko lagunak. Ia, nortzu zareten, ondik zatozte, deskonduta zaude, nola, kontatu pixkat. Ni Jon nire atxekoa eta nire eta da Jose Luis bizigara Elgoibarren. Eta zu soltera zare oraindik o? Bai, sol. Bai, bueno. Eta zure aitatxok uste duzu bideo txoren bat ikusi nahiko lukela orain? Bai. Bai, gogoak amorratzen da, ezta? Bai, ikusi dezagun, Jose Luis. Nera eta 39 urte dauka. Beti, jolasten du ajerezean. Beti itzen du tortilla pataka. Eta nerekin joaten da anoeta eta ipintzen da nervioso. Bankuan lana itzen du eta itzen du papelean gauzak. Gauetan niz sartzen naiz. Oean kontatzen diz txistea baina ez kontatzen ipuinak. Kuriosoa? Beraz, zuk ipuinak kontatu ordez, txisteak kontatzen dituzu. Ez dakit ez ipuinak eta ez da txisteak. Hori zer da, orain ez kontatzeagatik ez da? Ez dakit jelako. Bankero bazkarra dugu gero, Eseri zait eta ongi etorri, eskarrik asko etortzeagatik. Iepa, dikote, nortzu zarete zuek? Ni Josu naiz eta nire atzekoa nire ama da, Miren. Elgoibarren bizigara. Ta pozik gainera, ez da? Bai. Bai, hoxe. Zure amatxok, Miren, zuk ezer ikusi nahi alduzu orain? Bai, ez da? Jose Luisek ez zuen nahi, baina uste detzaiola da mutu. Bueno, Miren, ikusi dezagun zure seme honek zer dion? Nire amak 33 urte ditu. Eta sendagilea da. Da gehien gustatzen zaiona ambulatorioan indezioak ipintza da. Azarratzen denean esan du. Ai, ama, hau da, azar neuena. Ezer gustatzen ni urera sartzia. Da beldurra asko ematen du hegaztiak. Nire amari asko gustatzen zaio ensaladak egitea. Eta ez zaio gustatzen ezer kopiak egitea. Oso txarra bai da marrazkietan. Zerbaitetan txarra izan behar, ez? Hainbeste afizio eta, zerbait hola-holakoa izatea. Zula zai. Bai, oso txarra. Bueno, mi eskerretortzagatik zue bi hoi ere, eta arreztazu zuen lekua. Eta azkeneko bikotea dugu hemen. Eta ez dakizuen nola begiratzen duen mutil honek, Hola, begiratu bizi badauke, nor da mutil hau? Ni Martinez eta nire atzekoan nire ama da. Itxaso ditzen da. Eta Martin, nondik zatozte zuek? Zentzatik gatoz. Beno, itxaso ezer entzun nahi? Bai, guazen entzutera. Entzun dezagun. Nire ama 39 urte ditu. Piztinan lana egiten du eta handi eta txikieri ematen di klasia. Segiduan ikasten dute. Eta barra egiten duenean sartzen du Espainia. Goiko Espainia sartzen du ahora. Hola. Eta nire gara grazia pizka bat ematen dozta. Eta barra egiten duen, zer graziosoa. Beno, itxaso, semeak esan ala, ziurtatu dugu guztia, Bai. Espainian kontua, irrifarrearena. Bai, ez da, bezki. Martin, dotore aritu zara, Ia orain honetan ama den dotore aitzen dena, bale? Hartzazu zuen lekua, eta ongi etorri zuei ere. Eta una hau iristen danean gure txikitxoei zutitu daitezen eskatzen diet, zertarako? Gure himno preziosoa abesteko. Urarteko pertsona dugu oso, igeriketan lana eta izten itxaso. Pozik etorri da guraso dromora, pozik etorri da guraso dromora. Miren txuren zaletasun bitxia, injekzioa jarri eta sartu ziria. Pozik etorri da guraso dromora, pozik etorri da guraso dromora. Ai,
Jose Luis, banketxeko dirutik soberan badaukazu, hartuko dizut nik. Pozik etorri da gurasodromora, pozik etorri da gurasodromora. Beno, galderen ordua da. Zentzu guztiak topera euki behar dituzte orain, belarriak, bista, dena. Usaimena ere ongi etortzen da momentu hauetan. Komikietako pertsonaia famatuak dira Asterix eta Obelix galiarrak. Gogoratzen alduzu zeinen aurka aritzen ziren behin eta berriz? Greziarren aurka, erromatarren aurka, ala euskaldunen aurka? Erromatarrak. Kontra. Erromatarren aurka, bai, hoxe. Dotore, itxaso. Erromatarren aurka borroka egin baino lehen, zer hartzen zuen Asterixek? Sagardoa? Ogi magikoa, ala edade magikoa? Edade magikoa. Edade magikoa. Aizue, eta zuek baldakizue Asterixek nola hartzen duen edade magikoa? Nio! Eskerrak eskutan ez duzen, bestela korrik aldegin beharko genuke guk hemendik. Beno, badotore erantzun duzu Mirentxu eta jarrai dezagun Jose Luis zurekin. Lasai altzaude? Bai, ala dirudizu bintzat. Asterixek inoiz ez dio edade magikorik eman Obelixi. Baldakizu zergatik. Obelix txikitan edade magikoz beteriko lapikora erorizelako. Obelixek dena edango lukeelako, ala Asterix oso berekoia delako. Ta Jonek hola egiten du. Lehena, Obelix txikitan edade magikoz beteriko lapikora erorizelako. Jone, zer, baltzen ikien zuk? Bai, noski, begiratu besterik ez zegoen. Ze izen dauka Obelix potoloaren txakur txiki eta zuriak? Fideofix? Ildefonso? Ala Idefix? Idefix. Idefixa, bai. Txakur polit askoa gainera. Obelixek bestalde jatea oso gustoko du gure txiribitonen antzera. Baina batez ere Obelixek zer jaten du? Oilaskoa, basurdea, ala idibuztana. Basurdea. Basurdea. Eta hemen salatari ikeragarri dago, Eta zuek basurdea jaten duela diozuen hoiek, baldakizuen nola jaten du Obelixek basurdea? Horrela jaten du bai, horrela. Eta gogoan alduzu, Jose Luis, ze izen duen Asterix eta Obelixen herriko aztiak? Panoramix? Asurantzeturix? Ala Sambamix? Panoramix. Panoramix, bai? Eta orain, egin izan dugun legez, Aitor Furundarenak isilik dago abesti eskeniko digu. Eta zuek abesti horretan falta diren hitzak asmatu beharko dituzue. Aitor, nahi duzunean? Isilik dago kaia barrenian, ontzi txuri polit bat. Ez daukat diari. Ez. Nola zen? Hoixe zen erantzun zuzena, itxaso, uraren gainean, itxaso, izen horrekin. Beno, urrungoan izango da. Jarrai dezagun, Aitor? Goizeko ordu bietan esnatutzen gera, arrantzaliak beti. Joateko urrutira. Bai, hoixe! Jarrai dezagun ba! Zergaitik, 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 zergaitik negarrekin, zeruan izarra dago. Auskalo. Auskalo! Emaiezu oina eta bestu dezatela beraiek. Zergaitik, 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 zergaitik.
batetik. Hori zen erantzun zuzena. Mi esker, Aitor, mi esker zuei ere, zuen laguntzagatik. Eta orain, azkeneko proba izango dena dugu, mesedez, zutitu zaitezte gurasoak, izan ere, konoen proba dator ondoren. Uztaiak konoan egokitu edo sartu beharko dituzte. Beraz, zatozte ona, lehen bizi itxasok botako ditu uztaiak, ondoren Mirentxuk eta azkeni Jose Luisek. Beno, ez talan erreza, Ez talan erreza. Baina, nahi duzunean. Iepa! Ui! Apa, itxaso! Apa! Txalo bero bat berarentzat! Orain, Mirentxuk! Apa, Mirentxuk! Justu ibili da! Ui! Berriz. Beste bat! Ui! Justuan izan da! Eta orain Jose Luisen txanda da! Iepa! Mutilari ez, Jose Luis? Beno! Zatozte ona, zatozte txikiak ere! Ez duzu zairik sartu, nik esan behar dut, probatxo bat egin dutela leno eta hobek ibili direla orain nervioak eta bat eta beste, ez dute sartu alizan, baina supergurasoak dira denak eta gaurkoan hiperguraso bat badugu. Gaurkoan hiperguraso, Mirentxu dugu! Eta garraian gure lagunek sariak ekarriko dizkitzu, Hiperguraso eta superguraso txartelak, oroigarriak, eta bereziki Mirentxuri hiperguraso izategatik Urdaibain asteburu bat pasatzeko aukera. Hemen dira! Eta txiribitonek emango dio. Hiperguraso txartela Mirentxuri, gustora egon gara guraso eta aurrak zuekin, eta mi esker etortzagatik nahi duzuen erarte barrebusa zai duzuen. Lagunok, ez dakit gogoratuko duzuen, baina Donostia aldean izan ginenean, izan genuen gonbidatu berezi bat. Gaurkoan ere, hemen izango dugu bera. Bere laguntzaileekin noski bere panpinekin. Baldakizuen hortaz ari naizen? Baldakizue? Elbi Xabeliztuna! Arratxaldeon, Elbi, baina zer egiten duzu Jose Luis eta Mirentxukin? Lester, ez da etorri behindik. Eta Lester etorri ez dela eta zer egin behar duzu? Beranduago iritsiko da, baina badakizue nik papinik gabe ez dakite zer egiten. Baina ideia bat buratu zait. Eta horretarako bi laguntzaileak ekarri ditut. Beno, Jose Luis, Mirentxuzuek... Bai. Beno, esku honetan uste zaituzet, Ala uste du bintzat. Zer egingo dugu, haiek hemendik aurrera gure panpinak izango dira. Baina horretarako eser zatezte hemen, zu hemen, eta zu hemen. Eta badakizue panpin batean gauza garrantzitsuena aurpegi ezaten dira. Ez da, horretaki, ekarri tramankule horiek jarri dugu dizkizuegu. Hori da. Orain, oso ondo ikusten da aurpegia, ez da? Bai? Baina, haundiegiak dira, ze normalean panpin bat txiki ezaten da. Ez kezkatu, konponduko dugu oraintxe bertan, bat horrela, tximizka bat, horrela bai, torretarako, bat, ez da bat. Orain bai. Baina ez nago oso konforme. Zerbait falta da. Hau, beraientzat. Eta beraientzat, begira. Oraintxe bertan konponduko dugu. Honekin.
Eta orain, Erne. Ni eskuak hemen jarriko ditut. Bat hemen eta beste hemen. Ordun, estutzean ireki haua. Ireki haua, azkatzean itxi. Ireki, itxi. Ireki, itxi. Estutzean, ireki, itxi. Ireki, itxi. Pizka bat azkarroga, ireki, itxi, ireki, itxi, ireki, itxi. Ireki, itxi, ireki, itxi. Ulertu alduzu? Gai! Zu gustora zaude? Ez. Dotore behar bada? Bueno. Eta sexy gai! ¡Ato zona, Leonardo DiCaprio! Zorgino! ¡Kakamokolo! Jarri musika, mesedez, abestu behar dugu, boazen ba! Ez duk abestu nahi! Ni gai! Rock'n'rolla! Ez duk abestu nahi! Rock'n'rolla! Boazen ba! A ver, venga. Osondo. Nik kantatxe du rock'n'rolla. Rock'n'rolla. Nire lagunekin, nik kantatxe du rock'n'rolla. Rock'n'rolla. Eta gorkutxarako, dago zariko onena. Rock'n'rolla. Nik kantatzen du geti, nik kantatzen du rock'n'rolla. Rock'n'rolla. Nire lagunekin, nik kantatzen du rock'n'rolla. Rock'n'rolla. Eta gorkutxarako, dago zariko onena. Rock'n'rolla. Otzando! Zer gertatzen da? Mukio dauzka! Mukiak! Horaintxe berdan konponduko dugu. La, osondo! Venga, berriz hasiko gea. Bat, bi, hiru. Nik kantatxe du geti, nik kantatxe du rock'n'rolla. Rock'n'rolla. Nire lagunekin, nik kantatxe du rock'n'rolla. Rock'n'rolla. Eta gorkutxarako, dago zariko onena. Rock'n'rolla. Osondo! Sallo, bene. Bizkorrago! Bat, bi, hiru, sprint! Bat, bi, hiru! Bat, bi, hiru! Nahikoa. Segiton, orain pixu batzuk altzaitu baditu, pixu batzuk. Ariketak egin behar ditu Txiribitonek, ariketak! Txiribiton! Haba, animo eman Txiribitoni! Animo eman! Gora! Txiribiton, goraino! Venga, Txiribiton, emaio! Argi, goraino! Berriro! Ba, bita! Argi, arraunketa pixka bat. Ariketa egin behar dago. Arraunketa. Ojo. Neuk ere ingo dut, Ariketa. Bai hori xe, beira esasue. Neuk ere ariketa ingo dut, arraina. Bat eta bi. Kontxo, berri ona. Txiribiton gimnasia egiten. Ta, ik ezalduk ezer egin behar, nirri? Bai, neuk ere gimnasia ingo diat. Bai. Hau gimnasia! Aizu eta, zer dela eta zerbait prestatzen ari zarete, txapelketaren bat edola? Ez, txapelketarik ez. Txiribitonek
flakatu egin beharrik. Argaldu egin beharrik. Bai. Ni bezalako erakargarri, mardur, adarki eginda esan nahi di, bai. Tia, gutxi gura berra, horrelakoa. Merri, hago esilik, Mirri, mesedez. Ik ez daukak kulturista plantik inondik ere. Ta, ondo ulertzen ez dudana da, ze nondik arraio sartu zaion kaskoan Txiribitoni, honelako itxura lortzea. Zer, Txiribiton? Neuk izango diat. Eskutitz bat bializiotek, irakurriko diat. Abai? Txiribiton. Txunditutan aukazu zure dertasun eta adimenarekin. Nire senargaia izan nahi alduzu? Kontu bakerra eskatuko dizut. Argaldu egin beharko duzu, hipopotamo ematen duzulako! Eta nork idatzi du hori, Mirri? Isierrek. Isierrek? Eta Isierrek eskatu diolako ari da Txiribiton flakatzen saiatzen? Bai, nik esplikatuko diat ondo nola den kontua. Isiar zueke badakizue, nirekin seko maite minduta dago. Seko amoratuta, guztiz amoratuta nirekin. Eta nirekin jai daukanez, ez diodalako kasurik ere egiten, ba orduan pentsatu du Txiribitonen Andre gai jartzea, horrela nire ondoan eoteko. Eta argaltzeko eskatu zuen. Noski, eta modu honetan, ire bokadilloa eta Txiribitonena ere biak jaten dituk, noski? Hoize, bokatak izugarri izentzen dutelako, Ojo, neurriz jan behar dira, neurriz. Txibiton, segi lanean. Segi, Txibiton. Bat, bi, zuek ere. Bat, bi, bat, Aizue, Erdei Bartarrak, zue izeru ditzen zaizue, Txiribitonek argaldu egin behar duela? Ikusten, Txiribiton, gure lagunek uste dute ez duela argaldu behar. Argaldu egin beharrek, segi labana, Txibiton. Bat, bi, bat, bi. Aizue, Mirri eta Txiribiton. Zergatik ez dugu gauza bat egiten? Ea. Isierrek Txiribitoni eskatu dio argaltzeko, ezta? Eta zergatik ez diogu guk Isierri gauza bera eskatzen, bera ere argaldu dadin? Eta nork eskatuko etxiok. Ik noski, ez duk orain bertan esan bera seko enamoratuta dagola irekin? Ik eskaltzen baldin badiok, Mirri, edozin gauza egingo dik Isierrek argaltzeko. Eta horrela, nire eta Txiribitoren bokata gainera. Takatan, Isierrenak ere jango izkiat. Mutila eskarra, Txirri, mutila eskarra. Idatziko xibat, ohartxo bat, ea. Ni Andregaia izan nahi aldin baduzu, flakatu egin behar duzu. Mirri. Ea, Mirri. Eta, listo, argi. Oso ondo. Txiribiton, ez zaidak, ez alduk bi gutun hauen artean zer bereiztasunik aurkitzen, Txiribiton? Begirazak. Zer? Bai ez da, Txiribiton? Txiribitonek zerbait antzemandik, Mirri. Nire letra asko zaz politagoa da, Nire letra asko zaz politagoa da. Kontua ez da politagoa den ala. Baizik eta biak akats berdinak dituztela. Xu eta zu hori, zu eta xu, oso Mirriren, bietan azaltzen den xu eta zu nasketa hori oso Mirrirena da. Ez du posible. Posible da. Mirri biak idatzi dituelako. Duxan Txiribiton etxerrioen, ni gimnasia iteko. Erdikarria. Bai. Ze gimnasia egin behar du, Mirri, badakizu ze gimnasia behar du? Gimnasia.
Baina ez bokadilloekin baizik eta paperakin. Tira, egin gimnasia, egin. Jesus, Mirri, haze apetitua daukazuna. Bai, badakit bai, txiribiton zer gertatu den, bai, badakit. Eta oso aserrenago Mirrirekin. Bai, gezurra esanez nire izena erabili duelako. Eta zurekin ere oso aserrenago txiribiton. Bai, zer nik flakatzea nahi dudala eta jendeak hori nahi duela eta guzti hori nola sinistu daiteke. Jendeak eta nik zu potxolo nahi zaitugu. Bai, jator eta potxolo. Noski, hori egia da. Ea, zeiko zuen, zuek nola nahiago duzue txiribiton? Potxoloa? Ala meharra. Bai, noski. Noski, eta ze Mirririk enduko aldiogu agoti paper hori. Bai, motel, bai. Ez? Bai. Aizue, batzuk bai, besteak ez. Si eta nono, kantu bat horretarazten diazue. Bai, kantu politia, abestuko alduzue. Kantatuko dugu, baina horretarako Mirriri papera ahotik enduko diogu berak ere gurekin kanta dezan. Jose Mondragon! Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako eta monona, hain bere targala. Ai, si, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txuriano. berroketa mar erralde Zerbait gutxiago, erratako pisu eta monona pixaturik dao. Ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txuriano. anaiari bialdu notxan erregalu mortzila. Espainiako ipatuta monona, Andabil mutila. Ai, si, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txuriano. surmintz eta belarrixak ondo gordetako. Auzoko gentientza monona, San Cristobaletako. Ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txuriano. Markero liño, marke txuleta, marketxo txuriano. Elbi, sabeliztuna, berriro gurekin dago. Kaixo, Elbi! Kaixo, txerri jauna. Zer moduz, ondo? Pa, ondo baina pixka bat keskatuta nabil. Kezkatuta? Ez dakit. Aizu, Lester non da? Non da? Bai. Ez dakiz, baina udaberrian gaude, Bai. eta nik uste dut gure Lester maite minuta dagoela. Maite minduta? Bitzeko, eta norekin? Norekin? Bai. Ixiarrekin. Iziarrekin? Iziarrekin. Entzun. Bai. Gaite nao, ez nao gaite. Gaite nao, ez nao gaite. Gaite nao, ez nao gaite. Bai, ez zuzen dut, bai. Ez dakit zer dagoen airean, Elbi. Ba, ez dakit. Baina denak Isierrekin maite mintzen ari dira gaur. Begira, berari kontatzera noakio. Bai. Gero arte. Bueno, gero arte, txerri. Zerbait egin behar dut, etxoen pizka bat, a ber, txu pizka bat. Lester. Lester ordua da. Itxaron pizka bat. Gaite nao, ez nao gaite. Gaite nao, ez nao gaite. Gaite nao, ez nao gaite. Oh, zoritxarra ez nao gaite. Ez nao gaite, hau zoritxarra. Ba, Lester ez da, hainbesterako izango. Komento batean, fraile, sartuko naiz eta kito. Fraile ez, Monja ordun. monja ere ez. Monagiloa, Monagilloa ez. ez dakiz zer egin. Eta gainera, oraintxe bertan, Isiar etortzeko da.
Bai, Isiar, ez da egia esango. Bai. Eta zer esango dio. Ez kezkatu, edo zer gauza politak esan behar dira. Adibidez, asmatu hor dagoen neska, imaginatu, Isiar dela. Zer esango zenioke? Ez dakit. Adibidez, zerbait zure gustokoa. Nire gustokoa? Bai. Agarrunak. Babarrunak ez, zerbait goxua. Iz goxo bat. Goxo bat? Bai. Azukrea, karamelua. Goxuagoa. Arroz esnea, kanela eta guzti. Hala. Ez. A ber, esaldi goxo bat. Esaldi goxo bat. Bai, pentsazu zerbait. Esan. Isiar. Osondo. Ona da natilla, ona da suflea, baina zuzara nahi da postrea, Ez. Zerbait polita, zerbait fina. Fina. Bai, esaiozu zerbait fina. Makarroiak. Finagoa. Fideoak. Ez. A ber, etxo pizka bat. Lasai. Nik esango dizut zer esan, eta gero zuk errepikatu. Ados? Venga, a ber, hasiko gea. Isiar. Isiatea. Katxondea. Berriro. Zuzara. Munduko neskarik. Munduko neskarik. Politena. Maite zaitu. Nerari zen behar. Eta gainera badator. Badator. Txumiskat, badatorrela. Kaixo, Elbi. Kaixo, Lester. Txirrirekin egon naiz eta zer gertatzen da, zerbait kontatu dit? Bai. Lesterrek esango dizut zerbait. Bai? Lester, hasi. Zer? Hasi. Venga. Isiar. Zuzara. Munduko neskari. Politena. Lodiena. Ez. Politena. Txikiena. Ez. Poli. Tena. Politena. Txerriena. Lester! Mina. Baina normala da, mina. A ber, neska bati gauzak polita esan behar dira. Adibidez. Piropo bat, begira, nik esango dut. Begira, ba. Neska, zuzara udaberriko lehen lorea. Eta zu denboraldiko azken beloia. Katxondea. Lester, horrela ez duzu ligatzea lortuko. Ez. Begira, ikasi eta ikusi. Isia. Bai, Lester. Isia. Nire bihotza jarri zai bor, zu ikustean hor. Zu bai. Ez dut bukatu. Zu bai zara nire gozariko boiorik goxoena. Bernardo Atxarra. Beno, Lester, muixutxo bat. Muxo bat. Txundituta. Beno, Lester, hain gauza goxo eta politak esan dizkidazulako. Nik zuretzako ere badut oparitxoa, maitea. Okaritxo bat. Badu, etxoen pixka bat, Ordenadore bat. Edut uste. Kotxe bat. Ez. Moskita pulatano. Ez. Zer izango da. Lester. Tori politxorrek. Tori. Eta hortzak garbitu. Garbitu hortzak, Lester. Ze hortzak. Aio, Lester. Aio, Elbi. Aio. Ze hortzak. Ba, zure hortzak. Bere hortzak. Claro, zure hortzak. Bere hortzak. Noski bai, zure hortzak. Zure hortzak. Aizue, gauza bat. Gustatua zaizue, Lester, Xabeliztuna? Ba, orduan, gauzatxo bat esan bat dizuet, Ziribitonek eta biok ere, batzutan,
Xabela zitzeiten dugu. Hori ez da egia, mirritatxe. Ba, ge? Hori ez da egia. Geuk ere xabela zitzeiten basakiuk. Ogoi? Ba, jizpa, zuru, Bai. Jarri Egingo mikroa. dugu proba? Ja, probatu. Ea ba. Bai. Neuk ere basakiat, Beira. Ea ba. Ze? Kusten? Mirri eta txiribiton hori ez da sabelarekin hitz egitea. Ez? Hoiek tripazorriak dira. Eta gozea duzuen seinale besterik ez da. Hori ere egia, Orain bertan, mira, potxokorri izterra jango nioke. 6 dozena txurro jango nioke. Ikusten nola esaten dizudan, zuen sabelak salatariak dira. Salatariak eta gainera salatari kontakatilu. Jopela sorduan abestian bezala. Salatari kontakatilu. Hey! Ai salatari, kontakatilu, salatari. Ai salatari, kontakatilu, salatari. Conta, xerla tu, marca, chumi chu, mingaña, danta eroan, ixalakaluko, xurbilloan. Salatari, kontakatilu, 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 salatari, kontakatilu. Salatari kontakatilu asko dago, Bai, guraso dromoan batzuk somatu ditut, Bai, eta nire salatari kontakatilu nahi zenez, esango dizuet, urrengo astean non egongo garen. Non egongo gera. Urrengo astean, Barakaldon egongo gara. Eta bertatik, jardungo gatzaizkitzue, ordura arte ongin izan zaitezte, txintxo portatu. Edo gaiztu nahi duzu. Prefektu merruzue. Badakizue, datorren astean berriro ere, Barakaldon! Ongi izan, aio! Hoxe! Hemen utzita gura dizkideak. Hemen aurretxo eta gurasoa.